Ikusidek ubetiko arrandegin, bixigua orlain dutu ekilurrekin, Inesek bixigua ekilur dirua aukeregin, herri bizitza ernanin bizidadin. Txaro ikusidek ukirolden dantrekin, egiteko zapata pare berriakin, Txaroren trekina denonetekin, Inesek bixigua ekilur dirua aukeregin, herri bizitza ernanin bizitadin. Andon ikusi degu saltzailearekin, garaiko fruta zein den nahi duela jakin, Andonik zalantzaten da konfiantza, Txaroren trekina denonetekin, Inesek bixigua ekilur dirua aukeregin, herri bizitza erranin bizidadin. Markel ikusi degu pozik burdindegin, zartagi bat erosi eta bi kontu egin. Markelek zapaia eta izketa gaia, Andonik zalantzaten da konfiantza, Txaronen trekina denonetekin, Inesek bixigua ekilur dirua aukeragin, herri bizitza erranin bizidadin. Inesek ziolako kateariekin, mentxuk aukera dauka parte izan dadin. Eragin katea komunitatea, Markelek zartaia eta izketa gaia, Andonik zalantzaten da konfiantza, Txaroren trekina denonetekin, Inesek bixigua ekilur dirua aukeragin, herri bizitza erra.